kotxea putzen denean, pertsonen engana joten gara kotxea konpontzeko. Nor da? Bai, esmatu duzue, mekanikaria da. Pertsona honek, kotxeak, frakak, akondadak, eta abar, josten ditu. Nor da? Bai, esmatu duzue, justuna da. Denda baten lan egiten du, eta madariak, laranjak, karamarroak, esnea, estia, eta abar, tatien ditu. Nor da? Bai, esmatu duzue, dendaria da. Adioak ipintzen ditu, ezeak egiteko, nor da? Bai, amaztu duzue, gauzea doa da. Kaleak, zikin, detean, aritzen ditu, no da? Bai, amaztu duzue, kalena bitxerea da. Azerrian lan egiten du, eta gauza azte egiten ditu. Lurra animaliak zaintzen ditu, eta etxeko gauzak ere egiten ditu, nor da? Bai, asmatu duzue, baserritarra da. Itxasoan eta ibaietan arrainak hartzen ditu, nor da? Bai, asmatu duzue, arrantzailea da. Zue lagunean ditzen diogu, zue amatatzeko. Beste batzuetan, alimaliak hartzen, etxeak zabaltzen lagutzen digu. Nor da? Bai, amatu zue, zuen txailea da.